Gazteok ez genuen Franco ezagutu, baina faxismoa oraindik ere pairatzen dugu. Guk ez genituen Santi Bruar eta Josu Muguruza ezagutu, baina haiei esker gaude gaur hemen. Arrazoiak soberan ditugu gazteok larunbatean EH Bilduk deitutako mobilizazioan parte hartzeko. Antifasismoa zainetan daramagulako. Memoria historikoa dugu eta badakigu frankismoak zer suposatu zuen Euskal Herrian. Gure arbasoek kontatu digute nola euskara debekatuta zegoen eta somatzen dugu gaur ere hizkuntzari egiten zaion eraso etengabea. Eta ez dugu onartuko berriro gertatzerik. Euskaldunak gara eta harro gaude. Feministak izanik, oraindik ere bide luzea egiteko dugun arren, ez dugu atzera urratsik onartuko. Ez emakumeon eskubideetan, ez da LGBT pertsonenetan ere. Gure lurra maite dugu eta ez dugu nahi negazionista klimatikoek etorkizuna hipotekatzerik. Horregatik oihukatzen dugu, beste mundu bat posible da eta beharrezkoa ere bai. 21. mendeko faxismoak mainstream itxura har dezake bai, baina jatorrizko esentzia mantentzen du. Euskal nazioaren ukazioa, gure identitatearen, hizkuntzaren eta kulturaren zapalkuntza eta ezberdinkerian oinarritutako gizarte eredu neoliberala. Eta guk ez dugu zalantzarik. Atzoko faxismoari bezala gaurkoari ere aurre egin behar diogu. Atzoko Francisco Franco gaurko Vito Quiles da. Eta ez dago faxismo honi aurre egiteko modu hoberik. Santi eta Josuk defendatutako proiektu politikoa gaurkotu eta praktikara eramatea. Horregatik deitzen dugu larunbatean Bilboko kaleak betetzera. Horretara dei egiten diogo Euskal Gazteria osoari. Oldarkor ari diren faxistei bezala, hauekin ekidistante eta hotzan ari direnei ere argi utziko diogu. Ez dira pasako. Izan zirelako gara, eta Santik eta Josuk amestutako aske eta berdinen Euskal Errepublika egia bihurtuko dugu. Gazteok askatasuna izea gara.